Komenigarria da azukrea jatea entrenatu baino lehen? Bueno, azukrea karbohidrato bat da, orduan kirol asko egiten baduzu, energia iturria da, beraz, bueno, ona txarra ez da. Gomendatu ere ez nuke egingo azukrea kutsaria batekin jateko, baina ez da demonizatu behar, ze azkenean errendimendurako garrantzitsua da denetik jatea, garbi jatea, produktu naturalak, eta alba duzu azuk aldatu, pero errendimendu ikuspuntutik garrantzitsua izaten da karbohidrato kantitatea handitzea, batez ere korrikaldi luzeak edo entrenamendu oso gogorrak egiten badituzu. Ez da guztiz egokia elikagaiak demonizatzea, baina bai, gehien bat suprestatutakoak, elikagai freskoak, barazki asko, eta zeintzuk jane behar ez diren, hori mundu guztiak daki, horiek pixko bat mugatu, egun berezietarako utzi, egunerokotasunean saiestu. Garrantzitsua da, tarte bat ustea, digestio egiteko, orduan, bazkaltzera bazoaz, lehenik eta tartetxo bat utzi, eta presa handia bat duzu, aukeratu elikagaiak erraz digeritzen direnak. Zuntz gutxi dituztenak, koipe gutxi, horlakoak. Mirari produktuek funtzionatzen dute, ala pasako den beste moda bat da? Bueno, produktu horiek kirolarientzat garrantzitsuak dira, batez ere iraupen luzean, entrenamendu gogorretan edo bero handia badago. Baina ordu terdi egin behar baduzu eta indarrarekin egin baduzu bukatu, behar bada horrelako elikagaiak erabilgarriak izan aldira. Azkenean gehienak izaten dira, erraz xurgatzen diren karbohidratoak. Egoten dira zehazki diseinatuak, digestio arazorik ez emateko, gatz mineralak dituzte, orduan, errendimendu ikuspuntutik erabilgarriak dira. Hidratazioa ematen duzue, uragatzarekin, sueroarekin, nola egiten duzue? Garrantzitsuena da ezagutza kontzeptua, izerdia botatzen dugunean, gatz mineralak galtzen ditugu. Orduan, bero handia badago eta iraupen luzea bagoaz egitera, garrantzitsua izango da, gatz horiek berriro hartzea. Horregatik garrantzitsua edari izotonikoa edo ura etxeko gatzarekin o zerbait. Zein janari mota erabiltzen duzue, entrenatu baino lehen? Aurreko egunetan karbohidrato kantitatea handitzen dugu, karga bat egiteko, gure gorputzak energia edukitzeko, lasterketa horretan errendimendu aldetik indartsu egoteko. Baina berri izan da, hau da errendimendu ikuspunturako, orduarriko korrikalditz baterako ez da ezer beherzirik egin behar. Ordu nahi bat duzu egin, oso gogor, ez bat duzu ezer jan, segururik bukeran nabarituko duzu, da betiko atxakalaldia helduko zaizu, baina ez da ez ona ez txarra. Segun kontekstuaren arabera, lehenik eta ben, jakin behar da fisiologia, gure gorputzak energia behar du, ez badiogu ezer ematen, erabiliko du gordeta duena. Orduan, pare bat ordu pasa eta gero, gure energia erreserbak murriztu egingo dira, gero ez da negatuago sentituko gara, gero ez da astirago joango gara, arriskutsua izateko behar bada deshidratazio aldetik izan aldaiteke arriskutsua, baina elikadura aldetik gelditu egingo zara.